Bueno, hemen txego de Bulgarian, bueno, protesko domina atera deu gaurko finalian, irugarren proba internazionala eta irugarren domina. Bueno, oso gustura momentu sorten emandako maiagatik, eta bueno, geratzen dian bi txapelketetarako, bai Espainiko autak eta frogak eta zailkatu eskero munduko txapelketarako, ba, indar berrituta gaude, emaitza hauekin, eta ba, bueno, bat azketin guztiona metxa.